zer esan du andereinok egingo genuela orain ez diote zer ulertu. Elkarkidetzako saioa dugu orain Mailu. Eta zer egiten da elkarkidetzan? Ikasle handiak gure ereduri denez jolasa prestatuko dizkigute eta agian argitxo ikusiko dugu. Guala, DBH, ze guai! Nire lengu sabaina DBH bin dago. Ea ikusten dugu. Badakizu arratsaldero jaia izaten dutela, ezta? Ala, ke morro eta zergatik ez. Orain txikia garelako, baina 5 urte barru mobila izango dugu eta lagunekin erderaz hitz egingo dugu. Hori ez da egia. Niri amatxok argi eta garbi esaten dit. Mugikorra DBH bila arte ez. Eta gure familian euskaraz bizi nahi dugu. Bai. Mira, ahí viene mi primo Xivan. Ay, ama, qué mono, Xivan. ¿Y qué cookie su amiga? Neska horrek tximoa ditu dizu, Xivan. Ba, nire lengu ziri gaietatxoa. Jo, azoritzapena, gogoratzen dut txikitetan kriston ilusio egiten zidala argitxo ikusteak. Bai, nire gogoratzen naiz. Oso urduri etortzen ginen DBH-era. Eta lehenbizik eta 2. mailan Jonekin etorri ginen. Egia da, bai, baina zeurtetan galdu genuen argitxo ikusteko irrika hori. Ba ez dakit. Eta noiz galdu genuen euskeraz jolasteko ohitura hori. Orain dena erderaz egiten dugu. Ba, ez dakit oso ondo, gero herri urratserako tiketak hartzeko borrokan ibiliko gara. Eta bitartean gure nortasuna galtzen ari gara, ez tal gara euskaldunak. Hoixe da, hemendik aurrera euskaraz arituko gara. Ados? Ados, bainat. Ara, tximinotxo eta gaietatxo euskararekin elkarkidetu direla dirudi. Arratsaldeak izango dituzte, baina izan daia euskaraz hitz egiteko.